Egunon danoi, eta ongi etorri 2026ko maiatzan 27ko bilkura honta. Gaurko bilkura berezia da. Bai, ikusiko zuen bezala, eta etxetik jarraitzen nahi dian guztiak ikusiko duen bezala, gaurkoan mai inguru hontan normalean egoteganak batzuk bagoz, baina beste batzuk ezberdinak dira. Goizeko Izarra, Samiela eta Mutreku BHIko ordezkariak etorri zaizkigu gaur. Eta bestalde mai inguru hontaz aparte ikuste dugu aretua bete-bete egin da. Eta areto hau tamalez egun garrantzitsutan bakarri betetzea. Gaur nabari da hemen urduritasunaz gain badala egun berezi bat. Hasi aurretik eskerrak eman nahi dugu udaletxe hurbildu zehazten da nahi, baina baita Eskola Agenda 2030 haren barruan urte hontan lanian egon zehazten ikasle, irakasle, ikastetxe eta eragile da nahi. Urte osoko lan eta gero gaur zuen proposamenak eta inde zuen lanak ezagutzeko momentua iritsi da, eta guk esateko dakagun gauza bakarra da oso garrantzitsua dela zeuei entzutia. Zeuei entzutia, batez ere, zehaztelako normalian ahotsik ez dakazuen jendia. Gaztiei emateu inorrek ez diola kaso egiten, mai honta etzeazte etortzen, eta ikuste zuen bezala guk gaztetik gutxi dakau. Orduan, holako momentutan igual izatea momentu horietako bat zuei entzutian zeigean iten, zeigean gaizkiten eta zein berko genuken garrantzitsua dela. Eta ikusteare bai etorkizunai behira zeiteko kapasa zehazten. Enai asko luzauko, ze gaur protagonistak zue zehazte, baina zi aurretik pixkat, gustauko litzeak pixkat aurkeztian, nire inguruan dauden pertsonak, ze askontzat, ez dira izango ezaguntzuentzat. Nire eskubita Jona Beran, ekologiako zinegotzia, bere alboan Elena Zebrian, EAJ-PNV-ko alderdeko zinegotzia, eta bestaldean Inigo Agirre, Berdeak ekuo alderdeko zinegotzia. Eta nik Inar Butiozabal, gaur alkate orde. Eta gaurko guan, badakau gonbidatu berezi bat, idazkaixeak ezin izan du etorri, orduan idazkari lanetan gaur akta jasotzen, oier arraitu handia eukiko dugu. Orduan, besteik gabe, zeuena da hitza. Egunon guztioi, gu Maitane eta Isei gara, 6. mailako ikasleak eta Goizeko Izarratik gatoz. Egunon guztioi, gu Amire eta Enaiz gara, 6. mailako ikasleak eta Samiela ikastetxekoen ordezkari bezala gatoz. Egunon danoi, gu Marila eta Lea gea eta Mutrikuko Institutoko 2. mailako ikaslea gea. Gaurko honetan, bildu gea Mutrikuko ikasleak udale ordezkariekin batea Eskola Agenda 2030an ikasturte honetan egindako lanak aurkezteko asmoz, eta aurten ekoizpen eta kontsumo arduratsua gaiaren inguruan azterketa lanak egin ondoren landutako eskuhartzea aurkeztuko dizuegu. Denon lana hoberako izango delakoan, agendaren nondik norakoak azalduz hasiko gara gaurko saioan. Eskerrik asko. Agenda 30, Agenda 21 jarraipena izanik, bere ezaugarri nagusia dira 2015ko urtean ezarri zela Nazio Batuen erakundean babespean, 17 helburu daka eta helburu honek garapen jasangarrirako helburuak dira, giza garapena bultzatu nahi da gizarte, ekonomia eta ingurumenaren alorretan eta 15 urteren epean lortzeko plan bat ezarri zen. 2024-2026 zikloan lantzen ari garen kontsumo eta ekoizpen jasangarriak 12. helburua da eta gizarte alorrean kokatuta dago. Honek dira pixkat helburuak, lehenengoa izango zen pobrezia desagertzia, 2. gozerik ez, 3. osasuna eta ongizatea, 7. energia irisgarria eta ez kutsagarria, eta 8. landuina eta hazkunde ekonomikoa. Eta gizarte alorra guk landuena ekoizpen eta kontsumo arduratsuak. Honek izango zian aurrekariak,
Eta 2 urteko ziklo honetan programak definitzen dituen fasea jarraitu dira, 2024 eta 25 artean antolakuntza, motibazioa eta diagnostiko faseak. Antolakuntzan ikasturteko Agenda 30 taldea, ekordezkari taldea bereziki, sortu eta partaideen arteko eremua finkatu zuten helburuak definituz. Motibazio fasean erlazionatutako gaiak lagundu ziren. Ikasturtean zehar ikasleen kontsumo ohiturak eta hauek etorkizunean izan ditzakeen eragin kaltegarriak aztertu ziren. Eta diagnostiko fasean ikasleen kontsumo ohiturak eta mutrikuko merkataritzaren errealitatea aztertu ziren ondorioak jasoz. Esku hartze plana 2025-26 ikasturtean aurreko ikasturteko ondorioek finkatutako lehentasunetatik abiatuta esku hartze plan bat diseinatu dugu arazo ekosozialen aurrean alternatibak proposatzeko. Antolakuntza fasean ekotaldea finkatu dugu eta metodologia adostu dugu eta ekintza fasean besteak beste bigarren eskuko azoka bat antolatu dugu ikastetxe desberdinen artean. Gero hasi ginen Listor Asiarraren programa batekin eta materialen zikloak zaintzen dituen konpostatze prozesu bat ere ikastetxe jasangarriago baten bila. Konpromiso batzuk hartu zuen, lehenik eta baina eskertu, Inarrek esan duen bezala, agendakin jarraitzea, agenda 21 tamalez ez zuen bere osotasun garatu eta oin berriz, agenda 30 garatzen zaudetela, seinale hona da, oraindik lana ez dela bukatu eta zuek bebai ardura dakazuela lan hori burutzen. Udalak bere momentuan hartu zuen konpromiso batzuk ez ditugu burutu tamalez, hor ikusten den bezala, baina batzuk beste modu batera behar bada bai. Jostailuan jolasen truke antolatzea, aipatzen da, udalak ez zuen antolatu propio jolasen truke azoka, baina bai antolatu zuen, bigarren eskuko azoka bat, eta hor barnean jolasak ere saldu zituen. Behar bada igual jolasen propio azoka bat ez dugein, baina hori behintzat bai egin zen, eta bai da udalan helburua, holako ekitaldixak eta jarduerak bultzatzea. Uran kontsumoan, hor dakagu, burutu ez dugun gauz bat. Zorra, egipatzen da, eraikin publikoetan, sensorea jartzea. Horrekin zez lortzen da, zuek aipatu izuten bezala, konsumo arduratsu bat, askoz konsumoa murritzago da. Instalakuntza ez da, nahiko komplikatua da, administrazio publikoaren barnean, holako edadura handi batekin, baina ez dugu ahaztu eta bai da ideia oso on bat, eta espero dugu denbora purtsu batekin, hori garatzeko gai izatea. Eta gero tokiko merkataritzan inguruan, azaldu zuen ikerketaren barruan, zein den merkataritzaren egoera, udala bai, hainbat bileretan eta hainbat denboran, honi buruz hausnarketa urtetan zer hausnarketa egiten. Ez da gai erraz bat, batez ere konsumo arduratsu bat sustatu eta bertako konsumoa bultzatzea, baina, badakizuen nolan Merkatu Plaza bere momentuan berriztuta dagoen, eta horrekin batera egon da Market izeneko proiektu bat, dela herriko merkatariekin hartu emanetan, beraien produktuak garatzeko eta bideratzeko, pausoak eta errastasunak ematea. Hau da, merkatariak eta kontsumitzailean arteko komunikazioa nolabait errastea, kontsumitzaile bezala guk erraz eukitzeko gauzak, herriko gauzak erostea, eta beraiek gehiago saltzeko aukera eukitzea. Orduan, proiektu hau bere hasieran hilabete batzuk darama, eta honi nahiko garrantzi eman diogu udal bezala, eta hau gehiago sustatzeko apostu egin dugu. Lehen aipatu bezala, aurreko ikasturtean kontsumo arduratsuaren inguruko diagnostikoa egin genuen, eta horren ondoren esku hartze posibleen bozketa egin behar izan genuen, 3 ikastetxeen artean plan bakar bat aurrera eramateko.
Aukerrien artean bigarren eskuko azoka solidarioa, erreskatering eta bertsoa abestia zeuden. Horretarako 3 ezaugarri aintzat hartu behar izan genituen. Eraginkorra, egingarria eta garrantzitsua izatea herriarentzat. Lanketa hau egiteko fitxa bat bete genuen ezaugarri bakoitzak batetik 10 bitartean puntuatuz. Eta bozketaren emaitza bigarren eskuko azoka solidarioa antolatzea izan zen. Urrian ikastetxeetako koordinatzaileak elkartu ziren esku-hartze plana egingarria izan zitekeen edo ez erabakitzeko eta zalantzak argitzeko. Aurrera jarraitzeko erabakia hartu zutenez, ondorengo bileretan guk ere parte hartu genuen. 3 ikastetxeetako laune ikasle 3 elkartu gara Debegezako eta Mutrikuko udaleko teknikariekin. Bilera horietan erabakitakoa ikastetxeetan zabaltzeko ardura hartzen genuen eta parte hartzaile guztien zereginak zehazten joan ginen. Ikastetxeen zereginak, barne antolaketa, deialdiak egin, objektuen biltegiratzea, ikuskaritza eta sailkapena, logistika txandak egituratu, ekimenaren komunikazioa, salmenta, eskolarteko biltzarran parte hartu eta udalbatzarra prestatu. Zeregin hauek 3 esparrutan banatu genituen. Ikastetxe bakoitzak esparru bat lantzeaz arduratu zen. Goizeko izarra, objektuen presioen taula eta kanbako aurkezpenaren euskarri partekatzeaz arduratu ziren. Mutriku BHI familiei bidaltzeko ohar informatiboa idazteaz eta azokaren inguruko kartela diseinatzeaz arduratu ziren. Samiela materiala biltzeko dekalogoa prestatzeaz arduratu ginen. Hauek dira udalaren zereginak. Baimenak kudeatu, materialak eskuragarri utzi, adibidez mailak, aulkiak, materialen bila pasa zentroetatik, ekimenaren promozioa eta eskolarteko biltzarretan parte hartu eta udalbatzara prestatu. Hauek dira Debegezaren zereginak. Eragileen koordinazioa, bilerak dinamizatzea eta ikastetxeko aholkularitza. Azokaren inguruko zehaztasunak hauek dira. Non, beheko plazan, euria egingo balu merkatu plazan. Noiz, maiatzaren 9, larunbata goizez, 10:00 ordubietara. Zer prezio, tiketen bidez. Parte hartzaileak, eko-ordezkariak saltzaile gisa eta herritarrak erosle gisa. Materialak, jostailoak, liburuak eta kiroletako materialak. Non gordeko da materiala? Hezkuntza zentroetan bildu ondoren brigadakoek aurreko egunean plaza aldera gerturatu zituzten kaxak. Zer lortutako diruarekin? Donazioa egingo da. Nola zabalduko da ekimena? Udala prentza oharren eta pantailen bidez hezkuntza zentroek familia joharra bidaliz eta kartela jarriz. Kutxo solidarioa, ikasleok gobernuz kanpoko erakundeen zerrenda egin genuen eta horietatik udalari bideragarriena Mutrikuko elikagaien bankua iruditu zitzaion. Proposamen hori onartu genuen eta jasotako dirua beraiei emango diegu. Soberan geratu ziren jostailuak ere beraiei emango dizkiegu eta horrela data berezietan beraiek banatuko dituzte herriko familien artean, adibidez Gabonetan. Ekimen honen helburu garrantzitsuenetako bat gure artean solidaritatea bultzatzea izan da. Komunitatearen parte gara eta gure herritarrei laguntzeko aukera bikaina eduki dugu. Material bilketa egin ahal izateko familiei joharra bidali zitzaien, jasoketa egunak, ordua eta tokia azalduz. Bestalde, 6. mailako ikasle guztiok txandak egin genituen egun bakoitzean jasoketa antolatuta egon zedin. Azoka aurreko 2 asteetan goizez jolas orduan eta arratsaldez mailak jarri genituen ikastetxe sarreran materiala jasotzeko. Bertan, aurrez sortutako dekalogoa kontuan izan genuen. Materiala egoera honean pieza guztiak izan behar zituzten eta abar. Liburuak, jostailuak eta kirol materiala batu genituen. Udaleko langileak etorri aurretik material guztiak kutxetan sartu eta inventarioa sortu genuen. Prezioak definitzea.
Prezioa jartzeko garaian oso zaila egin zitzaigun erabakia hartzea, eta lana errezagoa egiteko 3 multzo handi egitea erabaki genuen. Pelutxe eta jostailu txikiak, €1. Liburu eta jolas gehienak, puzzle, amai jolasak eta abar, €3. Berri zeuden jolasak edo erabili gabe zeudenak, €5. Taldekatze honetaz gain, jolas gutxi batzuei prezio handiagoa jartzea erabaki genuen, eta horrela prezio berezia €10 izatea erabaki zen. Argi izan dugu prezio horiek beti ere simbolikoak izan direla azoka solidario baten testuinguruan. Motorra kargatzen joateko, abenduan PowerPoint bat aurkeztu genuen gelaz gela. Bertan, azoka solidarioa antolatuko zela kontatzeaz gain, erabiltzen ez ditugun gauzei bigarren aukera ematearen garrantzia zabaldu nahi izan genuen. Ondoren, materiala jasotzen hasterako eskutitz bat bidali zitzaien herriko ikasleen familiei jasoketaren datak, ordutegia eta tokia azalduz eta parte hartzera animatuz. Bestalde, kartelak, kalaputxi, hitza eta herriko panel informatikoen bidez ere jaso ahal izan dugu ekimen honen berri. Bigarren eskuko azokaren eguna iritsi da. Aurreko egunetako urduritasuna pasata eguna iritsi zen. Goizean fin bildu ginen beheko plazan, eta udaleko langile eta bolondresekin batera mahai eta karpen montaketan aritu ginen. Ondoren gure postua atondu eta material guztia ahalik eta txukunen jartzen ahalegindu ginen. Jazoketan ere arduratsu eta langile aritu ginen guztiak. Ondoren azokan ateratako pare bat argazki. Azoka egunean goizeko 9:00 elkartu ginen beheko plazan. Alde batetik 3 elkargoetako ordezkariak bildu ginen, eta bestetik udaleko langileak eta zinegotzi bat. Ordu bete pasa genuen mahaia jartzen, toldoen euskarriak altxatzen, eta jendeari eskaini behar genion bigarren eskuko materiala txukun kokatzen. Azokarako aurreikusitako ordutegia goizeko 10:00 eguerdiko ordubiak arte zen. Txandak orduka antolatu ziren, txanda bakoitzean ikastetxe bakoitzeko irakasle bat eta 2 ikasle egon gintezen. Materiala, motaka, liburua, jokoak eta kirol materiala eta salmenta prezioen arabera, 1, 3, 5 eta €10 antolatu genuen. Ekitaldia amaitzeko saldu ezin izan genuen materiala biltzari ekin genion, ondoren bildutako diruarekin batera eman ahal izateko. Bildutako dirua handia izan ez bazen ere, bizitako esperientziakin pozik geratu ginen, eta guztira €450,69 jaso genituen. Gehien saldu ziren objektuen artean liburuak egon ziren, eta horrek izugarri gogobetetzen gaitu, eta puzzle jokoak ere asko saldu ziren. Soberako materiala elikagaien bankuari emango zaio, eta banku horretako arduradunak erabakiko dute noiz eta nori egin banaketa. Bigarren eskuko eskola azoka txikia egitea oso esperientzia positiboa izan da hezkuntza komunitate osoarentzat. Jarduerak funtsezko balioak sustatzea ahalbidetu du. Hala nora iraunkortasuna, baliabideen berrerabilera eta kontsumo arduratsua. Eta ikasleak sentsibilizatu ditu hondakinak murriztearen eta egoera onean dauden objektuei bigarren bizitza bat ematearen garrantziaz. Ikasleek azokaren antolaketan eta garapenean aktiboki parte hartzeak gizarte komunikazio eta antolaketa trebetasunak ikastea erraztu du. Eta gainera, erantzukizuneko, autonomiako eta lankidetzako jarrerak sustatu ditu. Liburua, jolasak eta kirol materiala trukatzea irakurketarako, jolas partekaturako eta jarduera fisikorako ohitura osasungarriak sustatzen ere lagundu du. Eta aldi berean familiei material erabilgarriak modu ekonomiko eta iraunkorrean eskuratzeko aukera eman die. Era berean familien inplikazioa eta lankidetza nabarmendu egin da. Egokitu zait zuen azalpenain txikunak eta egin dezunaren laburpenain egokia eman da gero,
eskerrak ematea eta bereziki zorionak ematea egin dezuen lan honengatik. Udal ordezkari guztion izenian, zorionak eta eskerrik asko. Bestetik, danok uste konturatzen gehala, mota honetako lanak zein garrantzitsuak eta zein egokiak diran kontsumo arduratsu bat bultzatu eta lantzeko. Era berean, nik uste danok konturatuko sinatela baitxa, lan taldeko lana, zein importantia dan, eta taldian eta danok lanen ginez, zein urrutiraino heldu gaitezke. Orduan ja bakarrik eskatzea etorkizunarako ere, honelako lan motak eta lantzen jarraitzia. Eta eskerrik asko berriz. Bueno, gaurko eguna aprobetxatuz, elikagai bankuari aitortza egiteagoaz, ez? Balorazioa epintzea, eurak indako lana eta rekonozimentua egitea. Elikadura bankuak garrantzi handia dauke eta azpimarratu berde euran lana 12 urtean, 2012tik egin dabena. Euran voluntario ero bolondrez lana eta konpromisoari esker urte askotan egin dabe lana eta familia asko 36 bat famili eurakin sustituu bizitzen di, ezta? Eta diz, egunda amaidu persona bertotik janari ero egunerokotasunin ezin izenekaia bertotik bizi aldi, ez? Orduan guk usten dugu meritu handiz edakarrela eta euran lana bai gizarte zerbitzuakin eta harremanetan egoten diz, gauzak zein izalan emon, eta gerogun bai langile eta langile sozialakin eta zinegotziakin eguneroko hartu emona ikutzen dabe. Normalian hilebetian ematen dabe janariak eta holan, baina familien bat arrisku baten bado, etxen dabe, estezio bat, eta are emoten gako euran zerbizioa, ez? Eta usten dugu, premiazkoa dela hori, porque hori gabe, familia asko engolitzakez, egoera txarrian, ez? Horregatik eta guztiegatik, udaletik lana ezinbestekoa jotzen dugu. Hori izpalitzake hongo, ez litzake gauzak ondo jongo, ez? Eta orduan, nahi dugu eskertu, eta baitxe gainera ez gu bakarrik. Gainera ez da bakarrik udaleko ero aitortza nahi duena guk, sino bai Mutrikoko 3 ikastetxe bai, azken urteotan egin duzuen lanagaitik eskertzen zaitxue, eta eindaben azoka eta hori doaintzan egite erabaki dabe, elikadura bankuari emati, ez? Euran egindaben lan guztia. Orduan eskerrak danoi eta ia holan jarraitzen duen. Eta oain, bai gaztetxe ataraben danala dirua ero danala, hori engo da, elikadura bankuari eman, eta gero egun, emango txau, holako simbolikoki barabe, holako bat. Orduan, eskerrik asko danoi, eta elikadurako baten bat bada hemen, etorri da zela hemen, eta hemen gazten batek emati dauke, bai, zu galtza gora, eta eman berari. Eta eskerrak emango txau, Gure segin izaten da, hilian bi aldiz, ekartzen dugu bergaratikan, birgaratuak, hando bankua, banko zentrala deba goiorekua, eta gu bitxen edo da, udoitztik egiatzen dugu zerrenda, zenbamelixia, zenbatekuak, orduan partiket etxen edo, gero uste dut, eta gero gunean, partiketxu hoxe. Bitxarteko hori etxen edo. Tenia, invitazioa dago egin duan gara zan duai. Biarra egon bazan montxorra, dugu da zalduko ziren. Gaztiok, eskerrik asko, inezu lana etxik,
da gogoan ikutziaren, akar lagunduta, izan birega lamuntu honetan, oan gaztin zetenean, eta gogoratu, familia askok, biharra ikutzeuela, eta lagundu ustez, pentsatu beren txikisa dela, ondo posika jatzotzen dugu. Eskerrik asko da. Bueno, eskerrik asko danoi, urrengur arte, eta urrengun? Montxorra bengor dute. Vale, bueno, ia itxiera bandu, itxiera nahi jartzei din berdetela. Ez dizue geixo aspertuko, bat ja asizazte batzu bat, beste hola, asperdura pixkatekin. Nahi geixo luzatuko nik uste, eukideun bisita dela erakusgarri nola gaztiak eta nola alde zuen lan piluain, dakazuen bizitza osoan iristeko, guain ikusi zuen bezala, jende, benetan biherra dakan jendiai laguntzeko, bai? Hasi zehazte, hemen txoste, ez dakit, egun bat inguru ongo zehazte, eta hasi zehazte eskolako ariketa bat bezala, lankidetzan, kooperazioan, eta ikusi zuen zelako zaila dan, askotan akordiota jatzia eta gauzak egitea musutruk. Horratzean dazkazuen pertsona hauek, dijoazte urtiak eta urtiak eta urtiak, hilabetero, lan berdina egiten, musutruk. Orduan, esperoet, ez dakit biziko nahien, zuek pixkat heldu itez aztenean, olako ekintzetan egotia, ze horrek emateu herrigintza zer dan eta herrixa zer dan, ze mutriku hori da. Mutriku kaliak baino askoz ez geixo da, eta da bere pertsonak eta laguntzeko pres eta laneako dogon jende guzti hori. Horregatik txalo bat berriz ere, bai zeuei eta bai behaiei. Eta amaitzeko, oain behian argazki bat atako deudano konjuntuan. Mila esker danoi eta ez malin beste zerre amaitutzat emate dugu gaurko udalbatza berezi hau.